Lehendabiziko partidan berriz, Julen Retegi eta Cecilio izango ditugu, Idoate eta Aretxabaletaren kontra. Atzo Barriolak jokatu zuen Urretxun, Ederna pilotalekuan, Zubietaren lekuan, eta gaur berez Barriola zegoen hemen izendatuta, baina Barriolarentzat jarraian gainera txapelketaren atarian bi partida jarraian jokatzea gehitxo izango zela, irudituta edo Abelek berak eskatuta bestela. Azkenean ordezko bat bidali dute, Cecilio oso ongi jokatzen ari den mutila, eta partida benetan polita da, lehendabiziko hau ere. Jose Antolosa, gabon! Gabon, Xavier, gabon pelota zaleok. Bueno, lehendabiziko honetan, txapelketan sartuko ez sartuko borrokan dabiltzanak, asegartzeko biak, Idoate eta Aretxabaleta, besteek ez dik ematen lekurik izango dutenik, baina oso maila honeko partida. Ona, bai, beretan ona, lau gazte eta esan dekena aspekok ordezko bezala eta aukerak igual izango izki txapelketan zehar, baina hasieran behintzat ez dik ematen hasierako zerrenda hortan izango jenik. Eta Idoate eta Aretxabaleta hortzek, Aretxabaletak ematen dik hor izango gala, hasierako zerrenda hortan, da Idoate ikusiko jo. Presazte erabakitzen, baina oso partio polite eta ikusiko jo, ze joku putu aukean laueke. Bueno, finala Gasteiza ekartzea erabaki zuten, Bilbon izan dira azken urte hauetako finalik gehienak, baina horrek ez du esan nahi, bestelako pilotalekuetan aukerarik izango ez denik, eta hauxe da adibide garbia, alere armailak beteko ote dira, erabateko beteka da izango ote da, ez dirudi, baina askorik ere ez da faltako betetzeko, ala? Gure lankideek emango digute horren berri, Koldo Aldalur eta Elena Azpeitia, hortxe baitira biak ere prest. Gabon dizuela? Gabon dizuela, Xavier Josean eta ikusle zaituztegun guzti hori, Elena dago, nire iritzian behintzat antxe zarreren horretan, eta berak esango digu nola dauden kontuak, baina nik uste era bat ez dela beteko. Ni hemen nago, behekalde honetan artekariekin, eta, bueno, azkenengo saltxak jakin nahiean, zan behar dizuet, pilotariak duela denbora desente etorri direla, biak nahiko serio, ordurako arratsaldea ere beltz zen, eta biak nahiko serio zartu dira, konzentratuta, behar duen bezala, horrelako finala handi bat jokatzeko. Eta Elena Azpeitiak esango digu armailak beteko direnentz. Elena, zer diozu, erabat beteko aldira? Gauon guztioi albistea da, oraindik sarrerarik badagoela txarteldegian, alegia lepo ez dela beteko. Orantzen bertan esan digute, bertan gutxi gora bera, 80 sarrera gelditzen direla, hori bai, denak garestienak, beraz denak kantxakoak. Oraindik badago denbora, nahi duenak oraindik badu aukerarik etorri eta sarrera erosteko, baina tira ez du ematen lepo beteko denek gaur, eta hori bai, giroa goi mailakoa izango da, ikusi besterik ez duzue, hemen sarrera inguruan, bai taberna inguruan, ze giro dagoen jendea irrikitan, badakigu Olaizola bigarrena eta Martinez de Irujo askotan izan direla elkarren aurka, 10. aldiz final batean, baina ere eskubiletan dauden izarrik handienak dira bi hauek, eta dira ez du xermarik galtzen hauen arteko finalak. Jose Antolosa, zerk eragin ote du bakarren batek galdetu ziguk lehen horrate inguruan, zergatik ikorri ote dute Gasteiza? Bilbon utsuneak askoz nabarmenagoak izan zitezkeen beldurrez? Ez zatak iruditzen horreat izango ezanik, hemen Palacios jaunaren lan hona iten aide. Fernando Palacios, lan hona iten aide, hemen Gasteizen jaialdi dezente karridik, agostune blankatan jaialdi mordoska izaten dek, eta nik uste frontoio zaindu arrauzkeala, enbeste jaialdi manda atzeren dezente baitea, jaialdi asko dituk, eta hoi bat eta bestea izaleik, ez espeantzik izateka betetzeko, eta nik izate, deun ematen finalak ikusiko izku berriz Atanon, Atano hirugarrenean Donostian ere, eta Gasteiz ere laster sartuko duk lehia horretan, Josean, pilotaleku berria, gero eta aurreratuago lanak, Iruña esan nahi nian, bai, Iruña ere laster sartuko duk hor lehian, bere pilotaleku berri eta moderno horrekin,
eta, bueno, badiegu, ura bertatik bertara ia bukatu xamartuta edo bukatuta ikusteko gogoa ere. Bai, aspaldiko kontu ditu, Euruzko nik uste bukatuta onbertzuela, eta baino bukatuko, egunen baten da, seguro, aurreneko urtetan da behintzat finala batzuk gamoko dituela. Eta euneti eunea, frontoi handioik beti betetzeak kosta ingoek. Koldo, aurrera. Bai, tiro kontuak ere beti aipatzekoak izaten direlako, arratsaldeon lehendabizi, Mikel, Berasaluze. Arratsaldeon. Zeure burua ikusi galtzen duen atzo telebizioan, gu aritu ginen. Zure erreportaia zer egintzen duten Tolosara joan gero finalera? Enitzen guen. Haie, karo, emaztia zapaltzen gunitzen da, esaosten, zela de agertu zen. Nire txean norbaitek esan zuen, gaztetan gizona jarra, eruen hori? Hori meio pixu gutxiegoaz. Bai, irakastek sakea da nola egin. Beno, lehen bizi finaleko diruak. Ze guguz entzun dugun bezain nabarmen aterako alda dirua Aimar Hernandez. Hemen dinuen lau, nipen dut bosto gala. Azketik bost. Eta lehen biziko partidu honetan? Hau ba, niri Cecilio asko guztata da. Cecilio diru urdin jau, baina Cecilio favore. Eskate revoluzionatuko du, iraulduko du honek. Gauza da esaten hori, Biler, lehen Radio Euskadi izusta, Biler, 50 urte debutu duna bala. Bilerreko frontoien, baina demazan, edurtzat demazan. Bai, biharko egunari. Bai, da urtiolatik bari, barrazaratik fundureziman. Ederrak izan dira 50 urte hauek, Anaia debutu naban, da gatu ingeldu nogota bite sortzi. Hori txokon esan beharri, debutatzearekin nahikoa genuen. Zorionak, hanbesteko bidea egitagatik. Eskerrik asko. Zuri. Beraz, bihar 50 urte Berasaluze anaiek debuta egin zutenetik, eta oraindik hemen segitzen dik Josean honek, pilotalekuetan, beste era batera, orain kontrakantxan, baina oraindik ere hemen. Bai, aldaitu goik ez aldarate gainea. Tira, pilotazaleok honen bestez lanean hasteko pres behar dute honezkero, 8 eta 21 minutu ere badira, eta lanean hasteko pres behar dute. Lau mutil gazte eta sasoiko hauek, eta begira diezaiogun, errepara diezaiogun lehen norgeiagoka honi. Idoateri egokitu zaio lehenbiziko sakea. Berasaluzek berari pixka bat Cecilioren alde gustatzen zaiola. Bai, baina beste aldera esan du, baina diruak urdinen aldeko joera oso harina du. Gogoratu, Jaun Andreok, gaur lauterdiko finala eskainiko dizuegula, lehen partida honen ondoren. Aimar eta Irujo aurrez aurre, eta geroia datorren aste artean aurkeztuko dute binakako txapelketa nagusia, hortxe guztu Juan. Eta datorren larun batean gaur 8 abiatuko da binakako txapelketa nagusia. Azken urteetan oso luzea izan da gainera, 4 hilabete pasatxo iraun izan du, eta ez zait iruditzen sistema aldaketarik izango denik. Bueno, Irribarretxo Juan. Lasai dagoela ematen du. Hasi da jaialdia. Idoateren sakearekin, ezker hormatik irtendako izan arren, eskuinez erantzun dio Cecilio, Garetxabaleta. Eskuinka da ona. Idoate biladoa. Erasorako aukera ona, eraman Retegik. Cecilio, zazpitik. Retegi, ez da sartu. Idoatek eutxi. Erki Cecilio. Idotak da oso ona, eraman Andoni. Zailatek, pelota horre.
Eman dio Julenek, jaso, Sotamanoz, Aretxabaletak, idoate, horrez dio kendu Julenek. Cecilioren boleaga da, ezker horma jotan aita. Orain eskatu, eta moztu ezkaraitarrak. Larruan ozta. Denak ez dira ados nonbait. Martiska bat izan da. Txokoan luze idoatek eta tanto. Tanto ona jokatu dute. Bat eta huts urdin. Eta gaur protagonistaren batzu baditugu hemen gure onduan, eta horietako bat David Merino da. David, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, has estado por ahí por el vestuario, ¿van los ánimos templados o cómo está el tema? Están ahí descansando un rato y están en el ánimo tranquilo de momento. Normalmente los pelotaris, digo, estas grandes finales pues suelen estar algunos más calladitos y otros no paran de hablar. Sí, bueno, la verdad que estaban los dos relajados, ¿no? He visto a Ayman estaba hablando tranquilo con su hermano, Juan estaba hablando con Joaquín, con Echaniz, y la verdad que entre ellos también estaban hablando y bueno, la verdad que estaban el ambiente era bueno en el vestuario, ¿verdad? ¿Qué te parece el partido? Tú que les conoces bien a los dos. Bueno, yo creo que es una final abierta, ¿no? Otras veces pues igual parece que igual a mí me ha llegado el mejor momento que Juan, pero esta última yo creo que Juan llega en un buen momento. La semifinal contra Oña fue un partido muy duro que supo sacar adelante sufriendo mucho, luego el de Aymar contra Ekaiz también tuvo que jugar mucho para ganar porque Ekaiz estuvo en el torneo y la verdad que los dos pues, son los número uno y bueno, a ver quién puede ganar. Yo creo que el partido está muy abierto. Gracias, David, a seguirlo. Vale, muchas gracias. David Merino. Eta hemen bigarren tantoa jokoan, eutsi Aretxabaletak. Bikain gainera. Idoate urrundik sartu da. Ederki. Jaso Andonik. Retegi. Atzera. Oain pelota txargitzeok, Aretxabaletan zate, honek, berez de pelotariek, baina lehen esan ginen, goraka daikira garri nura, baina ezkar eskubi defensa ondizok, da atzetire kendu duz eta Gora indik. gora asko indik, gora. Galdu aleik ezia, oso gutxi gaina, galdu eta oso sendo jokatzen eta Earki. Baina eutsi ezkaraitarrak. Idoateren gantxoa ona, eraman Retegi. Bolea zeutsi, eratxundarrak. gora. Ematea junbek eta bai, ondo zeok, hortik. Ematea junberdik, 3-4 kuadrotatik. Oain gotan gora aldaintzio, baina hor pelotoik aprobetxatzeko izatetuk. Niniteko. Bana eta pilota aldatu egin nahi dute gorriek iragarkietaragoaz. Gaur gauean ikusi ahal izango duzue, 11 laurden gutxi inguruan hasita Robin Hood lehendabiziko aldiz euskaraz. Pilota aldatu egin dute. Gorriek hirugarren kintzea jokoan Sotamano Cecilio. Zabaletik Aretxabaletak ederki gozatu du. Boleaz Retegi. Pilota ona du, deja da Txokora. Idoatek ere ongi irekitakoa Aretxabaletak eskatu eta ongi. Kerror maiota biormako luzea. Boleaz Julen. Retegi ona du. Iztotu liteke eraman ordea. Atzera Cecilio, ez du erabat gozatu. Oso ongi, Andoni. Erraz.
Baita Cecilio ere. Gesten hasiek eta txapazpira juntzaio. Ez da, arriskon bigartzaizkik mutil honek. Eta guain kontan, hor atzeneko ordu honen gainatuz, txapa gainen utzi nahi izan dudik, jarri nahi izan dudik, eta azpira juntzaio. Bi eta bat urdin. Atzera Ceciliok, Erki. Bederatzitik, Aretxabaletak larri baina eraman. Retegi bizi baina ez du behar beste aprobetxatu hor pilotalekuaren Zabalero ordu aukera oraingoan bai. Bina eta Elena Azpeitiak badu elkarrizketaren bat, aurrera. Bai, alaxe da, hemen txendut ondoan Fernando Palacios, arratsaldeon Fernando. Bai, berdin. Bueno, tira urte bete geroago, lautardiko finala berriz ere hemen Gasteizko eta pilotalekuan. Bai, tradizio bat izan da beti urtea zehar final bat eotxea, azkenen boladan lauterdikoa, eta bueno, tradizioa mantentzen dugu. Agitu pilota munduan eta Euskal Herrian tradizioa diala, eta segituko mantentzen. Lan pixkat egin behar izan duzu horretarako, bai Gasteizko Amazuriaren tornoa izan zen mailakoa antolatzen eta baita, bueno, azkenean lauterdiko finala berriz ere ona ekartzen. Bai, bueno, zu lan aditzen diozu, baina ni gustora ditzen dut. Azken finean helburua da pilota Gasteizen goi mailako pilota, zigumiena eta aficionatu mailako badikogu, ba ona etortzea. Eta, bueno, klabea da umea egitzeko pilota jolasten, ba etortzea goi mailako partiduak, eta Gasteizko festetan, urtean zarrukitzen dugunak, ederra dira, baina final bat, beti final bada, bestera ikusi segiroa. Zenba jente nahi duen atera telebizizioan. Dena den, Fernando, tira, sarrera batzuk geldituko dira txartalekian gaur, lepo bat ez da beteko hobeta. Ni hori ez dakit, ze gaur gu du parte de antolatu. Baina leheno laun batek eskatu dira sarrera, ditxu egin dut, eta ez da, debali sarrera bai, baina separatuak. Bat errebotian, beste atzekaldian, beste goian. Orduan, bueno, sarrera garbi dago gutxi gelditzen diala, eta gaur esaten da moduan dago lleno tekniko. Bai, gainera hemen utxuneak gutxi ikusten dira, esan nahi dut hemen ez da antzemango horrela leku horiek zuk esan duzun bezala eta arte horiek garbi ez dira antzemango, ba, oso sarrera solteak direlako gelditzen direnak. Edozein kasutan, giroa aparte izango da hori garbi dago eta beste kontu bat, jende gazte asko ikusten hori gara, eta hori beti da pozgarria pilotarentzat. Bai, gura beki genuen berriro partioa ekartza Gasteizera, nire zaban eukan garbi. Goikaldea, 1000 pertsonak apitzen dira eta 10 eurotara. Gaur ez da berdin, baina 10 eurotara. Jende gazti etortzea, eta ni posten naiz, zegoian egoten da jendea 22-23 urte baino gutxiago dituzte. Eta horrek esan nahi du, etorkizuna dagola. Eta gure hori da. Ni pilotea nator, nire aita ez dago, nire naiz egongo, eta horrengoa datuzena segitzea. Eta hori gaztea dira. Bueno, tira, eta finala, ze itxura hartzen diozu, Fernando? Ze itxura, jakingo banuke, ni gestioa itxen dut, naiz teknikoa. Baina gaur gutxienez biak egingo dute 18 tantu. Eta gero zeinek irabaziko du, Nafar batek, eta zein jarriko du txapela, Arabar batek. Ez errezut jakiteko nahikoa badakizu. Bueno, ez dakida, baina, bueno, bentsat bota injot. Eskerrik asko, Fernando, eta zorionak egiten ari zareten lanarengatik. Eskerrik asko. Onartzizu zorionak, grate. Fernando Palacios. Jose Mari Palacios, hogeta zenaren semea. Eta aita ez dago esan du, baina errebotean hortxe dagoaren irudia. Eta non baitetik izango da begira. Iruna doaz. Eta Erretegik eramateko pilota zuen, baina txapara joan zaio. 4 eta 3 urdin. 127 pilotaka da, hasiera borrokatua. Eta itxurosoa eman diote.
Benetan gogorra. Hola ikusten deko hola eta hola ez tala usiko gaina partidu dugu gaina eta geixo eta nabinduik Arratxabaleta geixo luzatzen nahi de, baina hor defensa da ikeragarri ezagek Cecilioke eta jokuntzeok. Bi atzelarik ikusten de joku honen daudela. Ezkerrakin moldatu, ondo moldature. Zen erraza. Atzeran doni, gosongi gozatu du. Ceciliok ezin txapara joan zaio. 5-3, lehendabiziko aldiz, bitanturen aldea. Bana, Bina eta Iruna joan eta gero. Bitanto, 3 segidan orain, 3 eta 2 aurretik izan baitira gorriak. Azkeneko hori, Aretxabaletak egindakotzat apuntatu dugu, pilotaka da oso nahi izan baita. Atera du Idoatek. Eta Cecilio gerantzunezin. 6-3. Pelota gatu erratea, periodista eta fotografo asko zeok, eta hor tarte hortak hunde, kamarak eta... Atzeren azalduek. Kantxandekia pelota. Hortxe duzue, Ceciliok eramaterik izan ez duen sakea. Antxapapean txokoan jarritako kamera hartutako irudiak ziren. Hau, doi, baina eraman du. Eta ez du barkatu Idoate. Abiatu da Cecilio, baina oso urrundik. Abiatu behar izan du, 9 terditik. Eta iritsi ezin, aurrera koldo. Jokin itxaniz. Agizu, azpeko teknikari naguzia bera dugula. Jokin, Arratxaldeon. Zalantza pixka da genuen beteko otezen pilotalekoa edo ez, baina, bueno, era bat ez da beteko, baina final batek behar duen itxura du. Hori da ez, bueno, zalantza zeren, batez ere ordutegia itxik ez, baina, bueno, ikusten da, jendea olako egunetan da responditzen da dela, eta betiko bezala, eta bueno, falta da ber partido handi bat ikusten dugu. Etxian dagoena, edo soziadean, edo lagun artean dagoena, apari goxo batekin parte ikusten ere, ez da garaitxarra, Ez que da batzuen dago egun igandea baino hobeto, larun bat aizen da, ordu hobeago igual, eta beste batzuen dago igual okerrago, ez? Denentzako gustoko aizetea sai ezeten da, baina, bueno, esan dezun bezala hori da, sozidadean afaldu, lagunen artean, da partidua ikusi, plana oso ona. Ez dakit nikaiek ze menu izango duten, baina badakit guk ze menu daukagun, eta partidu honetaz gain, Aimar eta Juan final batean ikustea opari bada. Bai, hori da, ez? Naiz da ja askotan ikusi, beti desiatzen egoten geha eta gustora ikusten dugu, ez? Beti ez irtetzen partida hondiak, bueno, aber kaso hontan, aber handi bat ikusten dugu, biak aber ondo ibiltzen dien, da, bueno, bueno, galtzen da bena ez da aterako gustora, frontoitxin, baina partida handi bat ikusitxan, beste sensazio bat izaten dago. Jokin, teknikoki, biek korrika aurrera egingo dute, biek hori nahi dute, pilotaren bila joan, dominatu ezkero, aldala, tanto bukatzen saiatu. Bai, horrela jokatzen da, ez? Baina, bueno, nahi do bentsat, Juan, lasai jokatzea, ez? Presia gabe ibiltzea, eta batez ere, bueno, velozidadea eman, baina ez bera askar ibiltzeagatik. Beste ritmoa jarri, baina ondo sartzen dalako eta erabaki zuzenak hartzen dalako, ez? Ez da izeten erreza, zebain askar ibiltzen die, joku askarra izeten da, eta momentu baten gauza horre dena pentsatzea eta ez da erreza, baina, bueno, batez ere hasiera hon bat egiten da ben, ez da azkenengo partiduetan bezala, beti atzetik eta hori ez da izeten ona eta batez ere Aimarren kontra, ez, okerrago erailik. Baina, bueno, gogotxu da, ilusioakin, eta, bueno, partidu on bat itzen da.
Nire gurasoek erori izaten dute, 22 eta 21, 22 eta 20 bukatzen bada partida ona. Eta guk horixe diogu partida. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, 22 eta 20, 22 eta 21, partida estua ona. Beste kontua da, baina tira. Zer moduzko partida eta ona, 22 eta 20. Oiturak. Ea, ona den. Eta hemen pixkana nagusitzen nahi ditu bikote urdine, batik bat Arretxabaleta atzen nagusitzen nahi dek, eta hiru bat ere airez da pelota gehiago hartzen nahi dek, eta lotxagabe eta ondo jokatzen nahi ditu bikote urdine. Ezkerrez ere oso atzera Arretxabaletak. 9 terdiraino, eraman Cecilio. Atzer Arretegi. 9 jaso Arretxabaletak. Erti etxitakoa. Hiru batek eraman. Zabalean deja da, kanpora joan zaio Arretegiri. 9 eta 4 urdinak aurretik. Eta Elena Azpeitiak ondoan du Joseba Ezkurdia. Alaxe da, Xavier, hain justu, gaur finalean ikusiko ditugun bi zarra hundi hoiei lan handiak emandako mutikoa. Joseba, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Lagun animatzera? Bai, ez da dudik gabe, hemen, joan partio bat egiten duen, da importantena berri irazten duen. Nola ikusten duzu, nola ikusi duzu berarekin, hemen frontoian hogetan, ez zara ibili. Arekin entrenatzen, baina tira elkarrekin entrenatzen duzue, bestela ere fisikoa, eta nola dago animoz eta fisikoa? Ongi, ez da importantena hori da ongi daula, ni behakin bengoitxan kontra jokatu zuen ibili nintzen, da horren ongi ikusun ez da, eta bila bildurra eta kentzen behatzekoa, eta importantena hori da, ez da, ongi etorri dela, eta esan duten bezala partio bat iken duen, asirateik ongi hasten den, da konfiantza hartzen duen behan burukin. Gero badago datu bat, adibidez, Aimar lesiotik itzuli denetik, hain justu tanto gehien lautardian egin dizkio, tanto gehien lautardian egin dio Martinez de Irujok Aimar Olaizolari, buruz burukoan baino gehiago. Ez da, hori azken estatistik, ez da, baina ustez partiu denak diferenteak izaten dela, eta lauterdigoan nik aukerak ikusten dizkio, ez da, Aimarra irazteko, baki Aimarra ezen jokatzen, da 6-6 irazitu finalak, ez da, baina ni ustez joan edan papera iken balima, eta konfiantzak inasten balima, eta velozidea sartzen, ustez aukera hundik izan bitula partioa irazteko. Hor berda hasiera da, ez, garrantzitsua, ez, hartu eta sakearekin adibidez Aimarrek min handia egitea, eta zulo egitea, bereziki Aimarreko pari gutxi egiten duelako gero, eta tartea zabaltzen badu, gauza gero zaildu egingo zaizkiolako. Aimar bezalako pelotari bante kontra, hasieratik konzentratu da, eta tope hasi beharra dago, ez eta hor saietu behar sakea dunen min egin, eta arrestuan altura hartu eta kentzen Aimarri, ez da, ustez hasiera oso importanta izango dela, eta tope hasten hasieratik konzentratu da eta errealo gutxi iken. Zu dei baten zain zaude, Joseba, ez dakit dei hori iritsi zaizun edo ez, ari gara noski binakaro txapelketa hitz egiten, datorren asteazkenean izango delako aurkezpena. Ez da, dei horri luzen hain ez itxoik ez da, deitzen duen ilusiokin hau, ustez nire lan hau minutela, eta oain enpresak aukera ematen dut, ematen badu alik eta begin aproitzen saiatuko naiz. Batira, laizter izango da, erabakia. Eta jakingo duzu zagertatzen den. Eskerrik asko, Joseba. Bale, zuei. Deiaren zain Joseba Ezkurdia. Asteazkenean alda, Elena? Ez asteartean? Bai, ez, asteazkenean izango da, bai. Binakako txapelketaren aurkezpena. Haze pilota eraman duen hemen Retegik, Ezkerra irez, eta nola? Errez da oso ondo gaine, bai. Tanto bikaine jokatzen da ditu gaine. Oso ona, boleaka da ona, Cecilio. Hor, boti boleaz. Irujok eta Aimarrek aurrera egingo dutela, baina hau ere ez da atzera asko egin zalde. Oraintxe dator atzeraka. Eutsi Cecilio. Idoate Bexamarretik, baina oso ongi ireki du, eraman Retegik. Idoate atzera gurutzatuta, Ceciliok oso ongi erantzun. Airea kenduz gainera horleku txarrera joan zaio, baina horreren moldatu eginda. Txokora jaso Julenek, tanto gogorra doa. Eta ona. Baina, bikote gorri zinen gehin. Eta zer nolago tanto egin duen Arretxabaletak. Ikusten zen, arazo jona izuela, baina hobeto egiterik ez dago. 10 eta 5, iragarkiak. Amarreta 5 aurretik. Iroate eta Arretxabaleta. Tanto ikuskarri egin du. Eta partida
bikaina jokatzen ari da Markina Xamingo atzelaria. Eta hor tanto eman dute. Azkenean pasatu egin delako eta kolpea tira egin diolako. Eta horrelakoetan horixe erabaki hori dute epaileek, baina egia da arazo handiak izan dituela aurrera pasatzeko garaian. Horrentxe ikusiko dugu, hortxe duzu. Hor zabaletik pasatuko, eskuinaldetik pasatuko zitzaiola uste izan du Ceciliok eta horregatik zijoan txokorantz eta Aretxabaletak ere txokotik pasatu nahi eta Bimute jaundi metro gutxiko tartean. Cecilio moztu, eraman idoatek. Retegi, erdira. Eta gero txokoan. Eskuize deja efeto bidondar zutan do, idoatek. Eta bihurritu. 11 eta 6. 17 200 eta 64 pilotaka da. 25 minutu ez oraindik. Lanean serio ari dira. Oso serio ere. Sakea luze Mikelek. Eskuinez erantzun Ceciliok. Aretxabaletak atzera. Zazpira. Otamanoz, Cecilio ongi. Erretegi sartu da ezkertzearra ona. Erki, txapagainekoa, baina idoate ongi moldatu da, bolea zabalera orain hor da, Andoni, eta gurutzatu gainera. Gurutzatu eta tanto, asko jokatzen ari duk, Asko, bai. Ikaragarri jokatzen ari duk, Andoni. Eta partidu oso sartuta, ia jotzeago abituek ikusi zaiolako kinuz, da partidu sartuta pelotari, egoi ikusi itendik eta berez kantxa kolokatzeko araien alaek, pelotariek. Eta fizikoki asko joek, hemen atzetik oso ondo defenditzen dik. Galdu gutxi itendik eta lehenengo mailan jogatzeko ere, eta bai maila guztietan, baina lehenengo mailan hor goien ibiltzeko hemen atzetik ondo defenditzi importanteak. Oso ondo kintzen dik pelota hemen atzetik. Golpez da ez tek hola pelota ikusgarri, baina aurretik eta ondo aprobetxatzen da nahikoa. Eta gaurre ikusten nahi lan handi nahi dela. Lan ona, gaurre. Oso ona. Moztu Julenek, eutsi doate. Indarka. Ondo. Bolea eskura etorri zaio idoateri eta Julenega zepilota galdu duen. Idoateri eskura etorri zaio eta eraman egin du, baina horixe oso pilota ona behar zuen horrek Julenentzat. Carlos Arguiñano, arratsaldeon. Berdin. Bueno, tira, final handi bat behar dugu. Hemen oso giro ona dago. Eta ni seguru nago izugarrizko finalek ikusiko dugula. Eta niretzako oso pozgarria da. Pelota, finala, Gasteizen, oso ondo, ni oso pozik nago. Dirua oso nabarmen Aimar Olaizolaren alde, sekulan ez du irujok dirua inmerke izan. Carlos? Hori, diruak ibiltzea eta jakingo nola zertan ibiltzean. Baina partidua bidia eta nik kontu zibiliko nintzen. Eo zinetak irabaztea. Bi eta bi honenak. Bi honenak, ja. Eta finalean normalean ea gaiatzea. Eta badak irabaztea bai batek eta bai bestek. Eskerrik asko, Carlos, eta gozatu finalaz. Ondo pasa, gaur egun handia da Euskaldunentzako. Carlos Arguiñano, gozatzeko itxaropen oso zetorria. Gasteizko eta pilota lekura. Bai, Xabier, eta Aretxabaletak aldakeletarako bidea hartu duela. Bai, zaude Koldo, azken etenaldi bat egin behar daukagu iragarkientzat eta utxarte hausia aprobetxatuko dugu, gero joko dugu zuregana. Iragarkietarakoaz.
Andoni Aretxabaleta ez da oraindik ageri, erkiziar duen, baina arazoren bat badu antza, eta Koldok zerbait esan nahi zigun. Bai, esan nahi nizuen, Asier, dagoa dala hemen, Asier, Olaizola, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, anaia ondo alda. Bueno, momentuz bai, ez gero ikusi. Baina aurreko sentsazioak ere balio dute, batzutan pilotari egoten da urduriago edo beste batzutan, bueno, temple honean, bueno, hau berez da temple honeko ez da. Bai, normalen bai ez, baina bueno, askotan berak ematen du itxura ez du banutik ematen ez, guain itxuraz lasai da, baina bueno, ikusita, bueno, txapelketa nola jo den, da, bueno, garbi dago, ez dela igual joku puntu hoenen, baina bueno, gaur jokatu behar da, eta gaur eman behar da dena, eta nola betzen. Behin baino gehiagotan entzun dugu azkeneko aste hauetan, Aimar bere abduktorearen kontu horrekin, Juanen behatzarekin, baina finalean dago. Ez dut esaten lesiongatik, ez bai Aimar eta bai Juan, nik uste lesioz aparte, bueno, ez ditu larrapatu joku hola puntu honen, ez? Nioal erakutsi dute, hoben aldiela diferentzikin, zertik, bueno, aurkarik asko jokatuta, bile finalen, ez da horrekin, zerbait esan. Den Inatzek ia beti bezala eta Saralegik egindakoa ere goraipatzekoa da bat. Bai, dudik gabe ez, nik uste Oinatzek aukera hundi eukizula, eta bueno, partidu haitzun aurregat ere, berak egun txar bat izan duzulako, ez? Oinatze zerbait gauz bat niri asko guztantziana duna da, opari gutxik egitula, eta gehi barren opari asko nintzen bere normala ez dena, ez? Eta ekaitzek etxapelketa ikaragarria egin du, eta bueno, txiripaz etzen irabazi Aimarren kontra Larritan, ez? Profesional karrera ikaragarria egin duena, Asier Olaizola izan da, baina besta hau bukatu da momentuz. Bai, hala da, ez? Aztentzanen ematen du ez dela aietuko, baina konturatu gabe aietzen da, eta bueno, 17 urte eta erdi pasa ditut, oso gustora, eta bueno, guain, hemendikan 15 urte bukatzen zit, eta bueno, guain udaran eta partidu batzu launekin jokatu gustora, bizko darro ikentzeko, eta beste bizi bat. Zemo badaukazu, Praga Txuriak berriz ere jazteko, ez da, aukeraren bat badago, jarraitzeko gutxienez, agian beste presio batekin, oso gutxiagorekin, baina badago aukera. Bai, dudik gabe ez, Garfekok nahi zuen berakin pixkazetzea, eta bueno, nik fisikak eta ez du problemikan, gehiena guztian gauza hoxe da, pilota, eta bueno, Otxandorena eta Koka eta horiek hor daude, eta bueno, udaran partidu batzu jokatuko ditut, gustora, ez, inongo presio ikan gabe, eta laun hartan. Asier, zuerk izan emantek aurrera ere, ez ahaztu gurekin, Ez, hori dudik, ez ikusuko da berriz. Esko. Oraindik botillero lanetan behintzat urte batzu geratzen zaizkio. Ederki egin du jokaldia horre Idoatek eta gero eta zulo handiagoa. Iruna joan dira, baina 16 eta 6 aurretik dira une honetan. Eta Elena Azpeitiak, arabar ilustre bat ondoan, Juanito Oyarzabal. Alaxe da, Juanito da ondoan. Juanito, Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, ¿qué tal? Ambientazo en el Hogueta, ¿eh? Mucho ambiente en el Hogueta, pues como todas las finales, ¿no? Y sobre todo las finales del 4,5 y sobre todo también las finales de Aimar y de Juan, ¿no? ¿Alguna preferencia? Bueno, yo soy mucho de Juan, ¿no? Lo que ocurre es que estamos acostumbrados ya en los últimos años y en las últimas finales a que Aimar pues siempre le gane, ¿no? Espero y deseo que este año pues bueno, esto cambie y que sea capaz Juan de ganarle, aunque lo va a tener muy complicado. Que veamos también una gran final, porque el campeonato ha tenido muchísimo nivel, las dos semifinales han sido preciosas y bueno, sería la guinda al pastel, ¿no? Bueno, quizá este año precisamente lo que estás comentando, ¿no? El campeonato ha ido más regular, no como otras ediciones que, bueno, se veía claramente que tanto Aimar como Juan, pues, bueno, eran superiores y efectivamente las últimas semifinales que hemos visto han sido muy competitivas y ahora esperemos ver un partido, pues, competido, vistoso y que gane el mejor, pero bueno, como digo, espero y deseo que gane Juan. ¿Te atreves a dar un pronóstico? Pues un 22-20 a favor de Juan. Es que ricasco, Juanito. Gracias. 22 eta 20 irujok irabaziko duela, esan digu Juanito Oyarzabal. Beroa da, Juanito, eta berozalea ere bai. Juan gustuko. 17 eta 6. Idoatek txokora, atzera Arretegi. Jokoaren ekimena hasieratik urdinena da. Eta pilotaleku honetan horrek asko balio du.
Eta gehi duate oso ondo haidek jokatzen, bukatzen eta aukera gehiago izaten haidek. Baina asko sartzen, ondo mugitzen pelota, bukatutako beste gehitxo, baina oso ondo jokatzen ari dela. Ritmokin, bilatuz. Eta orain ere, Zermien ederki egin. Aukerak asko, atzen puske kenduzio gaur Arratxabaletan. 18-6. Idoatek egin duen 6. izan da. Eta nirekin beste botelleroa. Hemen dut nirekin. Patxi Ugi, Patxi, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ¿qué tal está tu pupilo? Bueno, bien, calentando, ha puesto bien trampos, ha pasado un día bien y con ganas de empezar a jugar, ¿no? Bueno, es un partido muy importante, ya lo sabe, y lo que tiene que hacer, tiene las cosas bien claras y a ver si sale todo bien. Estos han jugado muchas finales, pero tú también has jugado pues un buen montón de finales. ¿Se acostumbra el pelotari a estos momentos previos a los partidos? No, yo creo que cada vez es peor, ¿no? Al vídeo es la novedad y estás un poco así, pero conforme pasan los años, el cuerpo, bueno, como más tensiones ahí, ¿no? Más, ya conoces los sabores, ya las sensaciones, conoces todo, ¿no? Y bueno, son distintas, ¿no? Yo creo que las primeras son las que más tranquilos se juegan y contra más pasa el tiempo, viene más tensiones. Sí, parece lógico, pero es así. En los principios de los partidos muchas veces son decisivos. Ya hemos visto últimamente a Aimar adelantarse en esos inicios de los partidos. Aguantarle al principio o incluso superarle puede ser una de las claves de esta final. Sí, lógicamente sí. Es importante el principio, la mitad y el final, no. Pero el principio marca un poquito la pauta del partido, ¿no? Sobre todo el estar bien en la cancha, el darte confianza, ¿no? Últimamente por los partidos que están saliendo, Juan está entrando un poquito frío. Y esperemos que hoy pues, salga no, siempre quiere salir al 100%, pero bueno, que le salgan las cosas bien desde el principio. Para terminar, Pachi, saque y resto, otras dos claves de este partido, porque Juan, por la lesión, por lo que sea, en este campeonato no ha sacado muy bien y no ha restado casi nada. Ahí tienes toda la razón del mundo, ¿no? Hoy en día, con la pelota que se juega y con los jugadores que suelen, tanto Juan como Aimar, sacar y restar siempre ha sido toda la vida en la pelota, ¿no? Pero yo creo que hoy en día es más con estos, ¿no? Entonces, Juan con el dedo no ha sacado nada, ha sacado muy justo el campeonato. Ahora la última semana ha sacado bastante bien, ya no tenía molestias. Y el resto ha estado francamente pues regular, tirando para mal, ¿no? Si hay que sacar el partido adelante, hay que sacar y restar muy bien. Y yo creo que lo va a hacer, ¿no? Porque ha entrenado bien estos días. Patxi, suerte izan, eta partido ona jokatu bezatela, eskerrik asko. Vale, zuri. Patxi Ugi. Eta Josan, logika hundirik gabea ematen dik, baina Patxik esan duen hori askori gertatu izan zaizue. Denborak aurrera egiten duen aurrian, teorian lasaiago egon behar liken pilotariak, baina ez du beti ala gertatzen. Beti izatela hor bat, nik beti izaten egin da lasai inorrezte egongo. Batzuk hor pasatzeanaek, barrungo arro eta nervio gorre honagatik frontoia junda berea eman iteguela. Eta beste atzuk ez duela maten. Oide, nervion kakoa. Eta beti izan duenik, nik gaztetan da nervio izan izkin, da izaten izkin da partidu txar dezenteinin, hasierako txapelketako partidu baitan. Horreat izan, ne jokukin, ne lanakin fedeik neukelako, arten preparatu garen neolako. Hor goi mailan jokatzeko eta arten berde neolako. Eta urdun ikara izaten dugu horreatik, bakikelako, sakek errestatzen da, sakek irantzuten da, ezaitzela ondo biltzen da, sakeat sartzeie, eta pentsatze burgoa esartu dutziak, eta ikar horrek egon nerviok indarri gabe dute haue. Baina urtekin jarri ditia ez, konfiantza hartzen da erekin, ere jokukin, eta atzenek urtetan, ia fallatzen dik ire gorputzek, eta nervioso hartze ez, ire gorputze fallatzek ilako. Pelotan dena da baki, baina ia gorputze fallatzen azken dut. Eta urdun, ia nervio gatzea berriz bueltatu jetu. Golpea jeitsi, ibili ere bai, bateko mina, bestekoa. Bateko mina eta bestekoa ere bai, ia. Azken bitantoak gorriek erdietxiak izan dira. Aurkarien oparitxoen bitartez, bederatzitik Zezilio gaur hortik lan gehiegi egiten ari da gauza onerako.
Retegi. Idoatek hor boleaz ez du ezer askorik egin, Julenek zabalean bazeukan baur zuloa. Ezker hori gehiago aprobetxatu beharrekoa da. Hormabikoa, jaso Julenek. Idoatek bien tartera, iritsi eginda Julen txokora. Ordu aukera, buruz gain pasatzen saiatu da ezin. Keinu, Cecilio bentzat. Hortxe dago Andoni, eraman olabai. Atzera Julenek. Eta oraingoan lortu du. 9 eta 19. Eta okerrez banaiz, Elena Azpeitiak, Gipuzkoako aldun nagusia, Martin Garitano jauna du ondoan. Bai, alaxe da, Xavier. Martin Garitano, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pilotaz gozatzera. Bai, aberia ze egiten duen Irujok, oso Irujo zalea naiz eta badaukat, ze nolako partida ikusten dugun. Bueno, tira, pentsatzen nuen biarak Nafarrak izaki behar bada etzen nuela lentasunik, baina garbi duzu gaur urdinaren alde egingo duzula. Bueno, bakizu, politikariok beti politikamente korrekto dena esaten dugula, baina kiroletan, zaletasuna da. Edozein kasutan, kontua kontu, ze itxura hartzen diozu, finalari iruditzen altzeizu azken boladan neurria hartua dio, bakarkako lehiaketetan Olaizolak Irujori, baina zer iruditzen zaizu, finala da, edo zer gauza gertaliteke, dirua oso nabarmen, 6 txapel ditu, badu pixua ere, Aimar Olaizolak daukan palmares horrek, ze itxura hartzen diozu. Saltzarik ez, Aimar Olaizolak 6 txapela ditu, baina kontu hartu behar da, Irujok ez duela hemen hogetan inoiz galdu, eta geniozko kirolariek hori daukat, ez da, Sarri kale egiten dutela, baina baten batzutan, geniozko txapelak ere idazte dituztela. Bueno, ikusiko dugu, dana dela kirola da, ez da besterik. Zando dira partida ona. Bai, hori da, gozatzeko. Eskerrik asko, Martin. Baitza zuei ere. Martin Garitano. Donostietik. Gasteiza etorririk. Aimar eta Irujoren joko gozatzera. Lauterdiko final handiaz gozatzera. Retegik moztu eraman Idoatek. Eskuko pilota. Ceciliorentzat 9 terditik eraman Andoni. Suertekin gaina. Bai, baztertu egin zaio. Suerte pixka batekin, baina asko jokatzen ari da. Joanak bidali digumezu bat, bikain Andoni, bai, atope. Elgoibertik indarra bidaliko genioke, baina badu nahikoa, segi horrelaxe. Eta Txanek berriz, frontoian dirua doblean, kirol jokoak interneten eta apustu makinetan, euroko 1,25 Olaizolaren alde, eta Olaizolaren alde apustu egiten dutenentzat, eta euroko 3 Irujoren alde apustu egiten dutenentzat. Goraintziak, baita euri ere Txan. Aurrera egin du horre Ceciliok eta oso ongi moldatu da. Atzera Julenek arro-arro. Zuloa bazean, baina doktore indik. Teknikoki oso ondo ondeko. Oso ondo indeko deka da. Gustagarria izan da benetan. Leku bazean, zuloa bazean, baina join inberri. Zazpi egindako, Mikele. Oso ona izan dek. 21 izan da, orain ikusiko dugu begira. Txokoan preso harrapatuta zaukan eta bera baino atzerago, baina azkar eta ongi egin du, oso ongi. Jokaldi hona Ceciliok, eraman Idoatek, Retegi, gaizki jotakoa, baina leku txarrera Andoni dentzat. Ezin. Eta challenge eta airean bota ez duenean. Barkamena eskatzera joan da, baina hor
Zintzezakeen ezer egin. Balazta onak behar ziren hor. Boleaz erantzun, Retegiren gantxoa behar bezala gozatu gabea, Ceciliori baztertu. Eramatearekin konformatu behar izan du. Idoatek atzera, seiterditik boleaz, gora! Hortxe amaitu da partida, eta emaitzak gezurrik ez dio, askoz gehiago jokatu dute. Idoatek eta Aretxabaletak atzeko kuadroetan jaun eta jabe izan da. Markina Semengo pilotari gaztea, eta aurrean Idoatek taktikoki oso ongi jokatu du, tanto sorta ederra egin du, eta benetan maila oso ona erakutsi dute asegartzeko pilotariek, askoz gehiago izan dira. Xabier, eta galdera bat bakarrik egin nahi dut, uste dut alako protagonista izan dela. Andoni, zorionak. Ondo jokatuta. Bai, gustora maitxu ez da. Azkein bastante errez, baina partidu erdira arte bintzet, peloteo izan da eta gustora. Apelketan parte hartzeko puntuak pilatu ari zara? Ba, izte, zenbat aldu bian, baina, ni hor nahi, ez? Kentzen barik beti fundiako zut, eta, bueno, bai, jolitzen joko maia hon bat nahi, da berrola zitzuten. Ezkerrik asko. Bale, zuri. Puntuak Zakura bildu eta bilduari da, ez dago zalantzarik. Andoni Aretxabaleta gaur ere beste sorta eder bat bildu du. Oso ongi jokatu du eta garaipena guztiz merezia. Hauexek dira partida honek utzi dizkigun datuak. Julen Retegik egindakoak lau izan ditu, Airez bat, Suertez egindako beste bat, eta atzean egindako bi galdutakoak gehiago 5. Bi erasoan beste bigarbiak eta behartutako bat ere bai. Idoatek egindakoak 7, Dejada 3 eta Airez 4 galdutakoak erasoan bat, Garbia beste bat eta behartutako bat ere bai. Oraintxe irten dira pilotariak, Iruko aurretik Aimar ondoren. Eta atzelarien datuak Ceciliok egindakorik ez du izan, galdutakoak 7 izan ditu, eta gainera beti Aretxabaletaren bizkarra ikusi jokatu du gaur. Aretxabaletak berriz, agintzeaz gain, egindakoak bat dejadaz eta bi atzean, galdutakoak, bi pilota garbi eta behartutako bat. Alde handia izan da. Pilotakadak zenbat, 400 eta 55 pilotaka da, 56 minutura ez da iritsi partida, 20 minutu eta erdi jokoaren iraupena. Eta lauterdiko joko ere mugatzen ari dira hor, lehen da biziko partidaren emaitza Idoatek eta Aretxabaletak 22, Retegi 2 eta Ceciliok 10.